espesos, ¿eh? Fernando, o sea, tienes el cielo ganado. Venga. Ya, listo. Bueno, hiru gai dira gobernu batzordetik zuei jakinaraztera natorkizuenak, eta lehenengotik hasita Txaparreneko tunelari dagokiona izango genduke, Intxaurrondon. Hain zuzen ere, gaurkoan, onartu dugu, proiektua bertan tunela puntu kritikoa izanik, hobetzeko asmoa duen, proiektua. Guztira 71.606 euroko aurrekontua izango duke eta 2 hilabetetan egikaritzea, espero da, behin ez deitu, ondoren, eta bertan aurreikusten diren aktuazioak bereziki bi izango dirateke zolua aldatzea, alde batetik, eta bestetik, argiteria ere aldatzea, askoz ere argiteria potenteagoa jarriaz, eta horrela, hiriak daukan puntu beltz horietako bat, gaindituaz. Tunel hau benetan garrantzitsua da, batez ere, ekialdeko, distritoa eta gros erdigunea den lotura, oso garrantzitsua delako, jende askok erabiltzen duena, eta espero dugu hobekuntza honek, ondorio positiboak izatea zalantzarik gabe. Decía que la primera cuestión es relativa al túnel de Txaparrene. Hoy hemos aprobado el proyecto de mejora de este punto crítico, con un presupuesto de 61.606 euros y un plazo de ejecución de 2 meses. Y es verdad que el túnel de Txaparrene, es un punto neurálgico, por decirlo de alguna manera, de las conexiones peatonales y ciclistas que hay entre la zona este de la ciudad y Gros y el centro. Y con esta actuación lo que se busca es, por una parte, sustituir el pavimento actual del Bidegorri con un pavimento compatible tanto para peatones como para ciclistas y, por otra parte, mejorar notablemente la iluminación que tiene este túnel para que deje de ser punto crítico. Bigarrena, Bentaberriko bizikletentzako aparkalekuarena izango litzateke. Gaurkoan ere proiektua, onartu dugu, bizikletak aparkatzeko gune berri bat, sortzeko Bentaberrin, Antiguako auzoan, hain zuzen ere izango litzateke Bentaberri plazan bertan paretan kontra, dagoen lokal txiki bat, hor Imanol Larzabalden pintura badago, justo onduan, lokal bat dago, eta hori egokitu egingo litzateke, 116.014 euroko aurrekontua izango duke aktuazio honek, eta 3 hilabeteko egikaritza epea aurre ikusten da, eta, hau egokituta handituko genduke, hirian, zabaltzen goazen, aparkaleku seguruen, sare hori, norberaren bizikleta, erabiltzen susta-, edo erabiltzea sustatzeko asmoarekin. Eta azkena, diru laguntzak izango dirateke, euskera ataleko diru laguntzak, guztira 7.093 euroko diru laguntzak dira, hiru, proiektu zehatzetan, bai euskarari sariak, nortasun sarean eta Euskara Bildua, proiektua. Decía los dos últimos puntos en castellano. El primero, el aparcabicis de Bentaberri, del barrio del Antiguo. Hoy hemos aprobado el proyecto para acondicionar un local que existe en el muro de la plaza Bentaberri, justo donde está el mural de Imanol Larzábal. Es un local de titularidad municipal, y lo que prevé este proyecto es, con una inversión de 116.014 euros y un plazo de ejecución de 3 meses, habilitar este espacio para proveer a los vecinos y vecinas del barrio de un lugar de aparcamiento seguro de bicicletas, ¿eh? Y el objetivo, como hemos hecho en otros casos también con los parkings de la ciudad u otros, espacios que hemos ido creando de aparcamientos cerrados, es el de fomentar la utilización de las bicicletas de cada uno de nosotros y nosotras, como modo de transporte y propiciar que se puedan utilizar aparcándolas de forma segura. Y la última cuestión son las subvenciones de euskera. Hemos aprobado conceder subvenciones a 3 entidades para la realización de actividades que tengan como objeto la normalización de euskera, en total el importe es de 7.093 euros. Y los proyectos subvencionados son 3, bai euskarari sariak, nortasun sarean eta Euskara Bildua. Eta hauek gobernu batzordetik dauzkaten gaiak, eta hemendik aurrera, edo hauen inguruan xehetasunen bat nahi baldin baduzute, edo beste gairen baten inguruan galdetu nahi baldin baduzute, ahal dan heinean erantzuten saiatuko naiz. Hala. Te quería preguntar sobre la estación de autobuses. La semana pasada en el foro del Diario Vasco comentaste, bueno, reconociste que se había quedado pequeño, que se está analizando un poquito cómo ampliar. Bueno, ¿se pueden dar más detalles? ¿Por dónde? ¿Hacia dónde? ¿Cómo quedaría? Vale. Bueno, hice dos constataciones. Lo primero, que en lo que es el esquema temporal de la puesta en servicio de distintos medios de transporte, pues yo creo que la estación está sufriendo el retraso de la llegada del tren de alta velocidad, porque yo creo que en su momento la previsión que se hacía era que gran parte de los autobuses que en este momento utilizan esa instalación, que son con destino origen Vitoria y destino origen Bilbao, tendieran a desaparecer una vez puesto en servicio el servicio de tren de alta velocidad Y vasca, porque es más competitivo, y esto pues está demorando muchísimo, ¿no? Todavía no sabemos qué día o qué año vamos a poder utilizar el tren de alta velocidad con destino origen Vitoria, con destino origen Bilbao, y en el caso de Bilbao, además, durante algún tiempo va a ser con una estación provisional en Basauri, lo cual yo creo que resta competitividad a ese servicio, ¿no? Entonces, bueno, es verdad pues que la no desaparición de ese tipo de servicios de la estación de autobuses hacen que en este momento esté constreñida. Y el aumento de tráficos de otros orígenes y destinos pues hacen que los espacios, sobre todo de espera, pues sean en este momento, bueno, escasos, por decirlo así. Entonces, de forma muy preliminar, que es lo que te quería señalar, sí que hemos abordado el análisis de las posibilidades para ampliar dicha estación. Y en una primera aproximación, el espacio que podría ser es el que queda a mano izquierda, soterrao, una vez pasado el puente de María Cristina. Y el objetivo podría ser, bueno, pues tratar de desplazar el servicio de cafetería a ese espacio para que el que ocupa actualmente, bueno, pudiera dar mayor aire a lo que es la zona de espera de la estación. Pero insisto, es un análisis muy preliminar en el que tenemos que seguir trabajando y analizando y viendo las posibilidades reales, pero está sobre la mesa, eso es cierto. ¿Os habéis dado un plazo? No, no. No, concretamente no. A ver, no va a ser larguísimo, está en análisis, está en estudio. Bueno, no te puedo decir exactamente cuándo puede tener una respuesta, pero evidentemente no va a ser una cosa que se eternice. Bai, aurrekoan, autobus geltokiari buruz egiten nuen gogoeta, ez? Hor gauza bat gertatzen da, edo bi. Alde batetik, bertan eskaintzen diren zerbitzuen eboluzioa nolakoa izango zen, asmatzea ez da erresa, aldez aurretik ez, bueno, edo garai batean aurreikusten zelako gauza bat, eta da hor gaur egun dauden espedizio asko eta asko, Gasteiz edo Bilbo dauzkate, bueno, helmuga edo, jatorri bezala, ez, zerbitzu horiek, oso parte handi bat okupatzen dute estazio horretan, eta egia da abiadura handiko trenaren proiektuarekin, eta Euskadi Y deitzen den horrekin, bueno, aurreikuspena da gaur autobusez eskaintzen diren zerbitzu horiek, trenetara pasatzea, ez? Eta beraz horrek emango dioke margen gehiago autobus geltokiari. Zoritxarrez hori ez dirudi epe motzean gertatuko denik, oraindik ez dakigu abiadura handiko trenaren, edo trena noiz hasiko den, zerbitzuak eskaintzen, inorrek ez digu datarik jartzen, edo nola ere atzeratu egin da ikaragarri, eta beraz aurreikuspen hori ez da bete, eh? Eta gero gainera Bilboko kasuan, bueno, hor planteatzen dan soluzio intermedioarekin, Basaurin geltokia eginez, horrek ere zalantzak sortzen ditu, ze neurrira arte, dana bukatu arte lehiakorra izango ote dan, trena autobusaren aldean, ez? Eta, bueno, horrek eragin du baita ere, autobus geltoki hori, momentu honetan batez ere itxaroteko, espazioei dagokionean estu xamar, gelditzea. Eta horrek eraman gaitu aztertzera ze aukera egongo dirateken, autobus geltoki hori handitzeko. Eta zuhurtziaz diot, oso hasierako momentu batetan gaudelako aztertzen ari gera da ze aukera egon daitekeen eta aukera posibleetako bat, eta momentu honetan aztergai dena da, Zubia pasata pasadizoaren ezkerretara, lurpean, espazio berri bat irabaztea, eta hori posible izango balitz, gaur egun estazioan dagoen kafetegiak, okupatzen duen espazio hori erabili ahal izango litzateke, itxaroteko guneak zabaltzeko. Baina berriro diot, azterketa horren oso hasieran gaude eta zuhurtziaz aritzea tokatzen zait gaurkoan. Vale, desde Radio Nacional preguntan en relación a la concentración en repulsa a la agresión sexual que ha habido este fin de semana. Preguntan que el ayuntamiento vuelve a salir con firmeza a la calle para rechazarlo, pero si eso es suficiente para parar esta lacra. No, evidentemente no es suficiente. Yo creo que hay muchas cosas que hacer para parar esta lacra y esta es una de ellas, ¿no? La de mostrar una condena unánime por parte de toda la representación de la ciudad de San Sebastián que está en este ayuntamiento con todos los grupos políticos, ¿no? Yo creo que la firmeza por parte del ayuntamiento es un elemento más, no el único, desde luego, y nos toca seguir luchando por hacer frente a una lacra que sigue estando entre nosotros y denunciarla y gritar bien alto que este tipo de comportamientos en nuestra ciudad y en cualquier parte, pero en especial en nuestra ciudad, están de sobra. Bai, ez nioen, udaletxeak, adierazpena onartu du, aho batez, bozeramaile batzordean, eta deialdia egin du gaur eguerdiko 12:00, berri izan dugun azken sexu erasoa gaitzesteko, eta baita ere, sufritu duen biktimari elkartasuna adierazteko. Hori da egin beharreko gauzetako bat, dudarik gabe ez bakarra, beste gauza asko ditugu oraindik egiteko honekin bukatzeko, baina hau ere egin behar da. Udalak, hiriaren ordezkaritza duen, heinean, behintzat, argi, hitz egin behar du udalak horrelako gertakariak gaitzetsiz. Eta hori da gaurkoan, kontzentrazio honen deialdiarekin behin berriro, zoritxarrez behin berriro egingo duguna. Udan Donostian turismoa jaitsi dela eta ze balorazio egiten du udalak? Nik uste titular hori, ez dut, titularra eman duen komunikabidearekin arazorik eduki nahi. Baina, datuak ikusten baldin badira, pernoktazioak berdinak dira. Hau da, ez da jaitsi. Bueno, 0,bat barkatu. Hau da, aurreko zenbaki berdina da, aurreko urteko zenbaki berdina da. Normala da, Esan nahi dut, moratoria batean gaude, alojamentu eskaintza berririk ez dago, eta dagoena oso beteta dago. Hori konstatazio bat da, ez? Daudena da bi aldaketa ikusten ditugunak. Eta, bat bereziki nik uste ona dela. Bat da, etortzen direnen jatorria, nazioartekoagoa, dela ikusten da, eta hor eboluzio bat dago. Eta bigarrena da, sarrera gutxiago daude da, baina pernoktazio berdinak. Eta horrek esan nahi du, etortzen direnak denbora gehiagorako etortzen direla. Eta hori, fenomeno bezala ona da. Beti esan dugu, Eta beste fenomeno ona ere bai, ematen diren datuetan da lurraldeak gora egiten duela. Hor, zenbat aldiz hitz egin dugu, lortu behar ditugun helburuak hiru direla, bat desestazionalizazioa, eta hori ematen ari da. Eta datuak ikustea besterik ez dago, baina, leheno oso bajuak ziran hilabeteetan, gaur ere movimentu gehiago dago da urte guztian zehar, banatuagoa, hori ona da. Bigarrena, deskontzentrazioa, hori ona da, esan nahi dut, ez bakarrik Donostian izatea, baizik eta pixka bat lurraldea ere horren onuradun izatea, eta bestea pernoktazio gauak, igotzea. Hau da, egonaldiak luzeagoak izatea. Eta datuek hori esaten digute ere bai, hori eman dela, ez? Beraz, alde horretatik tendentzia horiek ez dira txarrak, denak dauka muga bat, dudarik gabe, eta esan dudan bezala, ez? Donostiak daukan harrera kapazitatea mugatua da, eta logikoa da, aurten ikusten ditugun, pernoktazioak aurreko urteko, parekoak izatea. Sí, decía que, bueno, el titular que lo he leído, ¿no? El de la bajada, ¿no? No es técnicamente del todo correcto, el decir eso. Si uno ve los datos con un poco más de detenimiento, comprobará. que el número de pernoctaciones en Donostia es prácticamente el mismo que el del año pasado. ¿Por qué? Bueno, pues porque la ciudad tiene una capacidad límite, eso es evidente, y además porque estamos en una moratoria que hace que la capacidad de alojamiento que tiene la ciudad en este momento esté de alguna manera congelada, y llevábamos ya, y veníamos de años con unos niveles de ocupación muy altos. Entonces, todo tiene un límite y es normal. Pero leyendo los datos con un poco más de detenimiento, yo sí hago una valoración positiva con respecto a tres cuestiones que siempre nos hemos marcado como objetivo, ¿no? Y que se están cumpliendo. Uno, la desestacionalización, es decir, que no todo se concentre en 2 meses, y eso viene sucediendo desde hace ya algunos años, y vemos cómo los niveles de ocupación en meses que anteriormente eran bajos, pues en este momento son más altos, y eso, bueno, hace que la presión se distribuya de una forma un poco más equilibrada. Segundo fenómeno que se ve en esos datos claramente es la desconcentración, es decir, que no todo sea Donosti y que el territorio se beneficie de la capacidad de atracción que tiene Donosti, y de los datos que se han ofrecido por parte de Eustat se ve un incremento en el territorio. Y el tercero, porque el dato en sí lo que nos viene a decir es que han bajado el número de entradas, sí, pero si miramos las pernoctaciones son iguales que las del año pasado, y eso quiere decir que quienes vienen están más tiempo. Y siempre ha sido un objetivo el que se alargara la estancia de quienes nos visitan. Y eso también, por los datos que vemos, se va cumpliendo. Es decir, el periodo de permanencia en Donosti es más tiempo. Eso siempre es bueno, primero porque la menor movilidad, siempre es más adecuada, genera menos inconvenientes, por decirlo de alguna manera, de idas y venidas. Y segundo, también porque, el gasto, cuanto más tiempo permanece una persona en la ciudad, pues aumenta, ¿no? Entonces, desde ese punto de vista, yo creo que los datos son buenos. Venimos de años que han sido también buenos e indica que hay un cierto equilibrio. Entonces, yo los valoro positivamente desde ese punto de vista. Bai, venga. Hori gertatu zan Aste Santuan ere bai.